enpresa pribatuen etekinen mesedetara. Ez dituzte dauden beharrak asetzen. Los servicios públicos de Euskal Herria están mercantilizados en beneficio de las... Zaintzaren inguruko proposamenak ez dira berriak gure aldarrietan. Eta zehazki, azken hiru urteetan egindako prozesua oso garrantzitsua izan da eta izaten ari da. Herri-zerri, auzo-zauzo, herrialde mailako asanbladetan, zein asanblada nazionaletan, asanblada feministetan, nahiz lehen aldiz sortu ditugun espazio mistoetan ari gara antolatzen. Urteak daramatzagu zaintza sistema publiko eta komunitario baten alde borrokan. Borroka honetan askotan bakarrik sentitu garen arren, balio handia ematen diogu, mugimendu feministak eztabaida erdigunean jarri izanari eta gero jende gehiago kanlarrikapen horrekin bat egiteari. Horregatik guk ere bat egiten dugu araz azaroaren 30-ko greba feminista orokorrarekin, baina gutako askok ezingo dugu mobilizazioetan parte hartu lanean egon behar dugulako. Egun hori aprobetxatu behar dugu zaintzarekin egiten ari diren negozioa salatzeko eta gizarte osoari eragiten dion gaia dela argi usteko. Gaur egun egoitza gehienak irabazi asmoa duten enpresa pribatuen esku daude. Sektore feminizatua eta arrazializatua gara, prekarioan bizitzera kondenatuak. Plantilla osoaren erdiak baino gehiagok lanaldi partzelak ditu eta lan karga jasanezina eta erabateko disponibilitatea. Hori guztia erakundi publikoek zuzenduta dago eta irabaziei lehentasuna ematen zaie zaintzari baino lehen. Negozio horrek langileak miseriara kondenatzen gain, zaintzen ditugu pertsonak behar bezala eta guk nahiko genukeen moduan zaindu eta izatea dakar. Zaintzeko zainduak izan behar dugu.